Que Pacueto es también esa voz que nos avisa de que llegan los informativos de Radio Euskadi, la voz corporativa de esta casa. Es la 1 de la tarde. Crónica de Euskadi con Dani Álvarez. Bizi Clairo, Black Chandelier. Begirada guztiak Eskoziako banda honetara zuzendu ditugu. Maisutasunez egindako pieza batek eraman gaitu honetara. Abeslariaren kantatzeko modu goxoa eta gitar kolpe indartsuak, bietatik du diskoa zabaltzeko aukeratu duten kantuak. Bioposit diskoa osatzen duten zatiak, bakarra Bizi Clairoren soinua. Jesse Ware, If You're Never Gonna Move. Asko dira artista honen talentua ikusi dutenak, soul pop erritmoak gorenera eraman ditu ingelesak, glamurrez betetako diven moduan. Musika estilo desberdinak uztartuz, berezi egiten duen marka propioa lortu du. Devotion diskoan frogatuko duzu. Jesse Ware, gaztea da. Onda Vasca, la radio que cuenta.